Tarte hau Tolosako Udalak babesten du. Bueno, arratsalde on denori, ja ordua pasatxo da. Ibai Iriartek ezin du etorri, beraz, beste danak hemen gaudenez, Begoña nahi duzunean hasi ingo gara. Bai, bale. Hau mahai gainean utzi didazue gerorako, ez? Pentsatzen dut, bale. Bueno, arratsalde on. A ber, goiko osoko bilkura eta lehenengo puntua da bi akta onartzea, ondorengo aktak onartzea. 2018ko abenduaren 4ko, ohiko osoko bilkurakoa eta gero 2018ko abenduaren 10ko aparteko osoko bilkurako akta. Aho batez? Bai? Bale. Itxaron, ez, que... Bale. Ados. Bale. Bigarrengo puntua, onartzea obra lantaldeko udal langileen lan baldintzen erregularizazioa eta lanpostu zerrendaren aldaketa. Hemen zuzenketatxo bat egin behar da, Zeren hemen agertzen da, lehenengo orrialdean azkeneko paragrafoan agertzen da aipatu langileek lanaldiz kanpo lan egiten duten ekintzen zerrenda. Ez da lanaldiz kanpo, da ohiko ordutegiz kanpo. Lanaldiaren barruan, osea, 1592 orduen barruan, baino ohiko ordutegiz kanpo. Bai, aurreko urtean brigadako lantaldeko ohizko kanpoko orduen azterketa bat egiten hasi ginen, kontutan izan da, brigadako langileen lan ordutegia dala astelehenetik ostiralea, goizeko 7tatik ordu biak arte, honetaz gain egutegian jasota zeuden 3 azoka berezi, orain arte, eta larunbatean 10 ordu lan egiten zuten. Bueno, hemendik kanpora egiten zian beste hainbat ekintza, lanaldiz kanpoko aparteko orduen bidez egiten ziren, egutegian aurreikusiak ez zeudelako eta udal hitzarmenak esaten duenaren arabera, hauek, denboran disfrutatu beharko lirateke, nahiz eta orain arte hauek dirutan ordaintzen ziren. Bueno, hori ikusita, eskatu genien departamentu guztiei, zerrendatzea, langileekin lanaldiz kanpo lan egiten duten ekintzak, barkatu, lanaldiz kanpo ez, Begoñak esan duen bezala, ohiko ordutegitik kanpo egiten zituzten ekintzak, jakiteko zehazki zein zen egoera eta hortik, ondorioztatu zien, urtean zehar bataz beste 625 ordu sartzen zirela. Bueno, kontutan izan da gainera, hartutako lantaldeen, 10 langileak, badago beste langile bat larunbateko azokan, lan egiten duna, baina horren kontratua berariazko da azokarako eta hori, beste, modu batera, egin beharko da. Hau da, hemengo, gaur diktaminean, sartzen diren langileak 10 langileak dira. Proposamen honetan, larunbatan lan egiten, langile bakoitzak 92,5 ordu urtean sartu beharko dituzte bataz beste prestutasunan kontzeptuan, udalak, dituen zerbitzu guztiei aurre egiteko. Egin dira brigadako lantaldearekin bilera ezberdinak urrian, azaroan eta abenduko hilabetetan, pixka bat, oinarriak ezartzeko taldearen lan baldintzak eta prestutasuna zein izan beharko litzatekeen. Adostutako oinarri horiek izan dira alde batetik, ohiko lan saiotik kanpoko orduen kopurua, 92 ordu eta 15 minutu izango dira langile bakoitzeko, beti ere kontutan izan da urteko ordu kopurua 1592, direla. Langile kopurua lehen aipatu duten bezala 10, egutegia ere, zehaztu da, lanaldiz kanpoko langile bakoitzak jardun behar dituen egunak eta orduak zehaztuz, eta azkenik, prestutasunagatiko osagarria ehuneko zortzian ezarri da. Prestutasuneko osagarri hori behin-behineko izaeraz onartzea proposatzen da, berez lanpostuen, balorazio bat egin beharko litzatekeelako, bakizuen bezala akordatu gendun funtzioen azterketa bat egitea, udaleko. Plana onartu gendunean, eta gero datorren legealdian, kasua balitz, lanpostuen balorazia, bigarren fase horretan, funtzioan azterketa egiten den horretan, prestutasunagatiko portzentai hori gainbegiratu egin beharko litzateke, Nahiz eta, oraingoan, 0% hortan, adostu. Prozedurari dagokionez, giza baliabide eta udal antolakuntza batzordetikan pasa da diktamena. Udalbatzak onartu ondoren, Gipuzkoako aldizkari ofizialean argitaratu beharko da 15 lan egunetako epean informazio publikoan jarriz, eta alegaziorik ez balego, onartutzat, joko da behin betiko izaeraz. Beraz, irizpenan, proposatzen dana da udaleko lanpostuen zerrendaren aldaketa onartzea, lanpostuen zerrenda berez aldatu egin behar delako, aldaketa hauek gauzatu ahal izateko. Bigarrenak, aldaketa honi aurre egiteko 22.901,47 eurotako gastua onartzea, eta hirugarrenik akordioa, lehen aipatu bezala, Gipuzkoako aldizkari ofizialean argitaratzea. Ez dakit, Cristian, zuek? Ez, bozketara pasako gara. Orduan, aldeko botuak aho batez onartu da. Hirugarrena, udaleko izapideen eskuliburua onartzea. Bai, 2017garren urtean, ekin genion Tolosako udalean izapide edo tramiteen eskuliburuan katalogoa idazteari. 2018garren urtean Udate herritarren arreta zerbitzua ere berregituratzeko prozesuari, abiarazi genduen, helburu jakin batekin, helburua zen administrazioko prozedurak berrikustea, arrazionalizatzea eta baita ere erraztea, herritarren arreta zerbitzu integrala diseinatzeko eta antolatzeko, ez? Azken finean, herritarren eta udalaren arteko komunikazioa eta harremana errezagoa izan zedin. Departamento ezberdinak administrazio prozedura guztiak berrikusi dituzte, arrazionalizatu eta errazteko irizpideak jarri, eta baita ere pasa dira euskera eta berdintasun, saileko teknikariak, testu horiek aztertu eta zuzendu egin dituzte. Dagoeneko Tolosako web orrian, Tolosako udalaren udal zerbitzu telematikoak atari horretan, modu elektronikoan jasotzen da era antolatu eta sistematikoan administrazio izapide guztien funtsezko informazioa. Besteak beste, edukia jaso behar du, izapideak jaso behar duten edukia da prozedura bakoitzaren esanahia, nork eska dezakeen, aurkeztu beharreko dokumentazioa, zer bitartekoren bidez izapidetu daitekeen, presentziala, telematikoa eta abar, betebehar ekonomikoak halakorik izan ezkero, izapidetzeko epea eta isiltasun administratiboaren ondorioa, zein den araudia, eskaera jaso ondoren jarraitu behar den prozedura, bete beharreko dokumentu ereduak halakorik izan ezkero, organo ebazlea zein dan, izapidetzeko ardura duen udal saila eta baita ere argibideak barne erabilerarako. Izapideen eskuliburu hau kudeatzeko IDFEren tresna informatiko bat erabili da, Zerbikat izena duena. Tresna honek izapidek estandarizatzea eta sistematizatzea ahalbidetu du eta baita ere etorkizunean prozedura horiek etengabe, eguneratzea ahalbideratuko digu. Zeintzuk diran helburuak, Tolosako udalaren ezagutza dokumentatu eta erregistratu alde batetik, baita ere herritarren arreta zerbitzuaren kalitatea hobetzea, lan egiteko moduak estandarizatzea eta normalizatzea, zerbitzu publikoetan kudeaketa eraginkorragoa eta kalitatezkoa lortzea, udal kudeaketaren gardentasunari laguntzea, kalitatearen eta etengabeko hobekuntzaren kultura sartzea antolakuntzan, antolakuntzako pertsonen parte hartzea eta taldelana sustatzea eta baita ere prozeduraren kudeaketan administrazio elektronikorako trantsizioan laguntzea. Proiektua egikaritzeko garaian aintzat hartu dira Tolosak bezala beste prozedura eskuliburua landu duten beste udal batzuen ekarpenak. Azkenik, garrantzitsua azpimarratzea liburua ez dela behin betiko agiri bat, estandarra, baizik eta etengabe egokitzen joan behar dela, izaten diran lege aldaketei eta baita ere udalaren beraren antolaketa aldaketei. Berez, irizpenan jasotzen da, onartzea Tolosako udaleko administrazio izapideen eskuliburua, lehenago aipatu dituen kontuak jasoz, bigarrenik izapideen eskuliburua etengabe eguneratzea, hirugarrenean, Aipatzen da izaera tekniko-politikoko lantalde bat sortzea, administrazio prozedura bakoitzaren fitxa bakoitza berrikusteko eta eguneratua mantentzeko funtzio nagusia izango duena. Horretarako proposatzen da gutxienez urtean behin elkartzea taldea, herritarrari iristen zaion informazioa unibokoa, ofiziala eta indarrean dagoena dela bermatzeko. Lantalde hori osatuko luke koordinatzaile politikoa, alkatea edo hark izendatzen duen zinegotzia, koordinatzaile juridikoa, kontu hartzailea eta udal idazkaria, koordinatzaile informatikoa, izapideen espedienteen administrarioa eta azkenen departamentu bakoitzeko arduradun bat. Laugarrenean, lantaldearen funtzionamendurako ondoko irizpideak onartzea. Bat, sail bakoitzak izendatu behar du erreferente bat UDATerekin harremana izateko, eta saileko erreferenteak besteak beste arduratuko da eskuliburuan sartutako aldaketen berri ematea UDATeri. Era berean, sail bakoitzako arduradunak bere gain hartuko du saileko izapideen informazioa Servicat aplikazio informatikoan etengabe eguneratzeko zeregin hori. Eta hirugarrenik, indarreko prozeduren eskuliburua beti izango da Servicat aplikazio informatikoaren argitaratuta dagoena. Bosgarrenean, Tolosako udalaren prozeduran eskuliburua udalaren egoitza elektronikoan eguneratuta argitaratuta edukitzea, eta azkenik, seigarrena, ebazpena web orrian argitaratzea eta ahalik eta gehien zabaltzea. Diktamen hau ere giza baliabide eta barne antolakuntza batzorde informatikoan onartu zan premiazko izaeraz, aho batez, eta hori da planteatzen dana. Ez dakit, Cristian, zuek? Orduan bozketara pasako gara. Bai. Aldeko botuak aho batez onartu da. Bale. Hurrengo puntua, bosgarrena, onartzea, ah, ez, barkau, laugarrena, bai. Onartzea hizkuntza politika eta hezkuntza departamentuko buruaren lanpostuko titulazioa eta beraz administrazio eskalaren aldaketa. 2018ko abenduaren 10ean onartu genuen Tolosako udaleko udalbatza honetan 2018ko lanpostuen zerrenda. Horien artean, Euskara eta Hezkuntza Departamentuko arduradunaren lanpostua zegoen eta lanpostu hori, lanposturako sarbide titulo gisa Euskal Filologia lizentzia ezarrita dago. Orain proposatzen dana da Euskara eta Hezkuntza Departamentuko buruaren lanpostua betetzeko baldintzak aldatzea eta sarbide tituloa mugatu gabe, lizentziatura, gradua, doktoretza edo ingenieritzako tituloetara irekia utziz. Orduan, euskera batzordetik pasa zan baita ere, aho batez onartutakoa, Cristian. Iñaki. Pixka bat herritarrei jakinarazteko, igual baten batek pentsa dezake euskal filologia, euskera saileko buru izatea normala, ez? Baina kontutan izan behar da udaletxean saileko ardura daudela, kudeaketa ardura daukala. Ez dela jakintza, kudeaketa. Eta kudeaketa ardurako printzipioz titulo universitario duen edozein lizentziatu balio lezake. Eta ez, erratek, ez mugatzea, nolabait aukera zabaltze ditu eta egoki bada ze euskal filologoa daki filologiaz ez kudeaketaz printzipioz. Aldeko botuak aho batez onartu da. Oin, bosgarren puntua, onartzea kontratazio mahai iraun-, bueno, plenoko kontratazioko mahai iraunkorraren osaera. Bai, dakizuten bezala, kontratazio legea aldatu da aurten, eta orduan pixka bat kontratazio mahaia osakera hortan legera etortzen gera proposamen honekin, ez? Kontratazio mahai iraunkor bat osatzea proposatzen da. Honen ezaugarri nagusiak dira, alde batetik, kontratazio mahaiko burua korporazioko kide bat edo funtzionario bat izan liteke. Derrigorrean mahaiko kideak izango dira idazkaria alde batetik aholkularitza juridikoa emateko, bestetik baita ere kontu hartzailea, ekonomia eta aurrekontua kontrolatzeko eginkizuna duena. Gainontzeko kideek kontratazio organoak aukeratzen ditu, funtzionarioen, lan kontratuen langileen edo zinegotzien artean. Kontratazio mahaia osatua izan behar da gutxienez 3 kideekin, eta dakizuen bezala, hautetsiak ezin dira mahaiaren herena, ezin dute mahaiaren heren hori gainditu. Mahaiko idazkaria izango da korporazioko funtzionario bat, eta behin-behineko langileek ezingo dute ez mahaia osatu, ez da eskaintzak baloratzeko txostenak egin. Bitarteko funtzionarioek mahaian parte hartu ahalko dute soilik behar bezalako gaikuntza duen karrerako funtzionariorik ez dagoenean eta espedientean horixe egiaztatzen denean. Orduan, irizpinean proposatzen dena da kontratazio mahai iraunkor horren osaketan, mahaikideak izatea titularrak alde batetik lehendakaria alkate udalburua, lehenengo bokala udal idazkaria, bigarrengo bokala udal kontu hartzailea eta mahaiko idazkaria botorik ez duena kontratazioko administrazio orokorreko teknikaria. Eta gero bakoitzak izango du bere ordezkoa. Cristian? Ez? Bozketara. Bai. Bai? Bai. Bozketa ja, bai? Bai. Ah, bale. Aldeko botuak? Aho batez onartu da. Seigarren puntua, alkatetzako dekretu hauen berri ematea. 2018ko abenduaren 1tik, 31ara. 2018, barra, bueno, hor hemen dekretu zenbakia, 2403tik, 2018, barra 2330era, o, eta hirurogeita hamarrea, barkatu. Zerbait, bai, duzue. Bale, orduan hurrengoa, zazpigarren puntua da mozio bat. Gipuzkoako suhiltzaileen zerbitzua indartzeko eta lanpostu berriak sortzeko eskaera. Hemen, alternatiba bat aurkeztu dugu, adostua. Transakzionala. Transakzionala. Bale. Bi taldek, EAJ eta EH Bildu. Irakurriko dut. Bai. Kalitatezko suhiltzaile zerbitzua Tolosan. Gipuzkoako Foru Aldundiak suhiltzaileen zerbitzua modernizatzeko eta egonkortzeko Gipuzkoa 2030 bide orria finkatu du txosten batean. Gipuzkoa eta osatzen duten herriak asko aldatu dira azken hamarkadetan eta suhiltzaileen zerbitzuak ere izan du bere garapena. Errepideak, suteak, bizileku aldaketak, enpresen egoerak eta abar. Aldagai horiek guztiak kontutan izanda, laurogeiko hamarkadatik indarrean zegoen zerbitzua berpentsatzea eta birmoldatzea derrigorrezko kontua zen. Lanketa hori guztia gauzatzeko ezinbestekoak izan dira datu estatistikoak, zerbitzuaren beraren bilakaera eta batez ere suhiltzaileen parte hartzea. Zerbitzu horrek duen garrantziaz jabetuta, beharrezkoa zen agente guztien parte hartzea diseinu eta garatu beharreko ekintzetan. Hori hala izan da, denen ideiak eta gogoetak izan dira kontutan eta orain dela gutxi, Gipuzkoako Batzar Nagusietan babestutako dokumentuak jasotzen ditu horiek guztiak. Gipuzkoa 2030 egitasmoak lurralde osoan suhiltzaileen zerbitzua hobetu eta eraginkorragoa egin du, ekintza eta ekimen guztiak finkatuta baitaude. Giza baliabide gehiago, eraikuntza egokiago eta inbertsio handiagoak ekarriko dizkio lurralde osoari bizilekua edozein dela ere. Proposamena bat. Tolosako osoko bilkurak bat egiten du suhiltzaileen zerbitzua hobetzeko burutu den Gipuzkoa 2030 dokumentuarekin. Bi, Tolosako osoko bilkurak Gipuzkoako Foru Aldundiari eskatzen dio suhiltzaileen zerbitzuak udalerrian kalitatezkoa izaten jarraitu dezala eta aurreikusita dauden hobekuntza guztiak burutu ditzala. Hiru, Tolosako osoko bilkurak Gipuzkoako Foru Aldundiari eskatzen dio, dokumentuan aurreikusita dagoen bezala, giza baliabide gehiago jartzeko, hots 6 pertsona txandako, horretarako zerbitzuan adierazi diren lan eskaintza publiko berriak egitea ahalik eta azkarren. Bai, arratsalde on guztioi. Gure ustez, udaletxeekin elkarrizketa bidez planifikazio egoki bat egitea da garrantzitsua. Batzuetan erabakiak hartu dira ondo esplikatu gabe, eta erabaki horiek hartzeko, lehenik eta behin bien arteko elkarrizketa egon behar du, ez? Eta dauden beharrak ezagutzeko eta aurre egiteko. Eta horregatik, nire botoa abstentzio izango da. Arratsalde on. Nik esan nahiko nuke hemen suhiltzaile batzu daudela eta, ez dakit nahiko balueke hitza hartu edo, ez dakit zen momentutan egin daiteken. Dena den, nik esatea eta gogoratzea batzar nagusitan plan hau onartuta daola, baina plan honekin batea ere bai onartuta daudela mozio batzuk ere bai, nun eskatzen zen lehenestea ere bai pertsonal faltari aurre egite hori. Guk honen aurretikan aurkeztuta geneukan beste mozio bat nun eskaera nagusiena zan ahalik eta azkarren edo aurten behintzat 48 lanpostu berri sortzea gaur egun daukaten egoerari aurre egiteko. Ulertzen dugu mozio hau adostasunez aurkeztea indar gehiago daukala foru aldundian horri bide emateko behintzat, baina gogoratu nahi dugu ere bai, hoxe, gutzako lehentasun handiena dala plan guzti hortan, nahiz eta gauza asko kontutan edukitzen dian eta gauza asko adostu dian, lehentasuna daukana dala pertsonal faltari aurre egitea. Eta beharrezko ikusten dugula 48 lanpostu berri horiek sortzea, gaur egun beraiek lanian dauden suhiltzaileek beak betetzen dituztelako bai momentuan gertatzen dian bajak ordezkatze hori eta baita aurrez ikusita dauden beste baja batzuk ere beraiek kubritu behar dituztelako, ez? Azken finean horrek erakusten duena da minimotan lanen ari diala eta minimotatikan gora igo egin behar dala. Hortikan planak aurre ikusten du txandako 6 suhiltzaile izan beharko luketela, 48 lanpostu horiek, 48 lanpostu horiek sortuko balia, txandako 5 suhiltzaile izango liake eta minimo horietatikan gora igoko liake. Bai. Bueno, bai, suhiltzaileen foru zerbitzu eredua gaur egun indarrean dagoena oraindikan 1985 urtekoa da, erabat zaharkitua gelditu da eta ez dio erantzuten gaur egungo errealitateari, pixkat mozioan komentatzen zan bezala, ez? Eta horregatikan, beharrezkoa zan, orain batzar nagusietan, aho batez onartutako plan hori, ez da? Modernizazio proposamen bat da, eta hor aurreikusten da plantillaren handitzea, 22,5% batean, eta baita ere, kokapenari erreferentzia egiten dio, intzidentzia bat gertatzen danean erantzunaren denborari begira, kokapenak ere, zerikusi handia daukalako, ez? Egitasmo hau, egia esan, nahiz eta planarekin erabat danak ados egon, ezin da, bat-batean, aurrera eraman. Eta hor daude, guk udaletxeko, langileen egonkortzeko planean izan genituen, legezko egoera berdinak, ez? Alde batetik, dakizuten bezala, estatuak markatzen du erreposizio tasa zein den, beste alde batetik, aldundiak, beste giza baliabideen beharrak ere baditu, eta horiek ere kontutan izan behar ditu, gure udal plana, langileen udal plana egin genunean izan genuen egoera berdin-berdina, ez? Legealdi hontan, OPE bat jarri zen martxa, lan-poltsa bat ere antolatu berri da, eta 2019erako aurreikusita dago lan eskaintza publiko berria ateratzea, hori da asmoa behintzat, beti ere Madrilen aurrekontuak onartzen baldin badira, legezkoa dan bezala. Beraz hori, egitasmoarekin bat egiten dugu danak, egitasmo osoa ezin liteke bat-batean garatu, gradualki izan behar du, baina, bat egiten du, bat egin du txanda bakoitzeko, 6 langileen behar horrekin. Bai. Bakarrik, gogoratzea, gogoratzea ez, indarra egitea ideia baten, ez? Badakigu, plan guztia ezin dela bat-baten, aurrea eraman, baina beharrak zeintzuk dian, lehenesteko garaien, guri iruditzen zaigula egokigoa dala lehenestea, lanpostuen, egokiera hoi edo zabaltze hoi, egiturak eta infrastrukturak eta obrak eta hoi, in aurretikan, ez? Azken finen, oain behar bat eta karentzi bat baldin badao, lanpostutan, hoi izatea lehenetsiko dana plan hori aurrera eramateko garaien. Eta gero badakit eztabaida honetatik kanpo gelditzen dela, baina bueno, aipatu gabe ez nun utzi nahi, ba, Iñaki Gerategiren egoeran aurren, ba, bueno, gure babesa eskaini nahi diola bere lanea itzultzeko eskubide hortan. Bueno, bozkatu egingo dugu eta gero nahi baldin badezute, hitz hartzeko aukera izango duzute, eh? Begoña. Bueno, aldeko botuak. Aho batez onartu da, honekin pentsatzen dut. Ai, barkatu, zuk abstentzioa, bai, barkatu, Bale, lehen esan duzu baina. Eske hemengo bisualizazioa ez da oso ona, eh? Lo único, horrekin, lehen aurkeztutakoa orduan bertan behera gelditzen da. Bale? Bale. Digu, Jon, mikro. Ah, ba, ja, ba, ah, barkatu nahi duzunean, eh? Bai. Bai, bai. Arratsalde on guztioi, Borja naiz, ni Gipuzkoako itzultzailea naiz, nire lanpostua hemen Tolosan dago, eta bueno, hemen etorri gea lau suhiltzaile, denok gaude hemen Tolosako parkean, Oriako parkean. Guk, suhiltzaile bezala eskatzen ari garena da plan 2030 hau, kronograma bat. Guk behar duguna da jakitea noiz hasiko diren lehenengo pausoak ematen. Guk eskatzen ari garena da lehenengo 48 suhiltzaile, barkatu, lehenengo 48 suhiltzaile hori ia martxan jartzea, bosgarren suhiltzaile bat egoteko, talde bakoitzean. Ta zergatik? Gu beti gaude lan egiten minimotan. Minimotan lan egitea zer esan nahi du? Edozein momentun, baja bat egon ezkeo eta boltsa ez baldin badago betetzeko, parke bat itxi egin leike. Orain dela pare bat aste Legazpiko parkea itxi egin da. Gaur Bidasoan, Irungo parkean minimo baino gutxio da ere lan egiten. Hori zer esan nahi du? Guk Gipuzkoako suhiltzaileak gea. Onerako ez gaude hemen lan egiten bakarrik Oriako zonaldean. Guk juten gea mugitzen, esan nahi dut. Minimotan baldin bagaude, edozer larrialdi gertatu ezkeo, gure taktika operatibak esan nahi du mugitu egin behar garela beste zonatara. Ordizira, Azpeiti aldea, edozein lekutara, eta guri be bai etortzen digute lan laguntzea. Minimotan egoten baldin bagea, gero eta parke gehiago mugitu egin behar, mugitu egin behar dira. Adibidez, igande hontan, zuek jakiteko, Oiartzunen sute bat egon zan, eta 3 parke joan behar izan ginen. Oria, Tolosakok, Irungok eta Kostakok. Hori zer esan nahi du? Zona guztia geratzen dela, kubritu gabe. Ordizikok gertu da ere, etorri leike, baina minimotan baino gehiago egongo bagina, 3 parke ez dira mugitu egin beharrik, parke gutxio mugituko zien. Eta horregatikan guk eskatzen duguna da suhiltzaile, 48 suhiltzaile hori ja denorako hobea izango delako. Eta batez ere kronograma bat behar dugula. Eta plan 2030 hori, garatzeko hasi dezagun, jendearekin, ez beste eraikuntza batekin. Ez? Eraikuntza be bai igual ondo egongo da, baina lehenengo pausoak zeintzuk izan behar dien gu argi daukagu, da pertsonala, minimotan baino gehiago lan egitea. Eskerrik asko. Bueno, hurrengo puntua da zortzigarrena. Lukas Ugarte Plaza Tolosarraren gorpuzkinak erorien haranatik herritaratzeko eskaeraren inguruko mozioa. Hiru udal taldeek aurkeztuta. Bai, mozio hau, Peio Txabek irakurriko du. Arratsaldeon. Lukas Ugarte Plaza Tolosarren gorpuzkinak erorien haranatik herritaratzeko eskaeraren inguruko mozioa. Lukas Ugarte plazaren oinordekoak honakoa jakinarazi nahi diote Tolosako udalari. Lucas Ugarte Plaza, hijo de Bonifacio Ugarte Echeverría y Beremunda Plaza Arana, nació el 7 de septiembre del 1914 junto a su hermano gemelo Gregorio, en Ordizia, Villafranca de Ordizia en aquel momento, donde el padre Bonifacio, Miguelete de la Diputación, estaba destinado. Al año siguiente, la familia Ugarte Plaza se trasladó a la villa de Tolosa, donde Bonifacio trabajó con cargo de sargento en la sección Caja de Ahorros Provincial, hasta su muerte en 1934. Beremunda Plaza, natural de Aras, Nafarroa, ejercería como encargada maestra de costura en la conocida fábrica de toquillas Doussinague. Arraigados ya en Tolosa, la familia creció hasta llegar a ser 13 hermanos y hermanas, dos de las cuales murieron a edad temprana, una de ellas antes de llegar a Tolosa. Lucas, una vez terminados sus estudios, trabajó como mecánico ajustador hasta 1935, año en que fue llamado a Quintas, para cumplir el servicio militar obligatorio y reclutado por el ejército español al cumplir sus 21 años. Así pues, su situación al estallar la guerra era de soldado en el ejército franquista, ya que las tropas que se alzaron en contra de la República se hicieron con la mayor parte del ejército y sus dispositivos. Y como miles de ciudadanos, Lucas murió en el frente de Levante el 23 de julio de 1938 por efecto de acción de guerra, según figura en su acta de defunción. Beremunda Plaza, madre de Lucas, nuestra abuela, con gran tesón y tras ardua tarea, logró traer los restos de su hijo para darles tierra en su querido pueblo de Tolosa. Hay constancia de su inhumación en el libro de actas del cementerio municipal de la villa de Tolosa con fecha del 7 de noviembre de 1939. Posteriormente, hemos conocido, gracias a la información recabada por la Sociedad de Ciencias Aranzadi, que los restos de Lucas fueron exhumados para seguidamente ser trasladados al Valle de los Caídos, con fecha de 5 de julio de 1962, sin conocimiento por parte de la familia ni constancia documental en el Ayuntamiento de Tolosa. Los sobrinos de Lucas, descendientes directos de la familia Ugarte Plaza, así como su siguiente generación, somos conscientes del gran esfuerzo que realizó nuestra abuela Beremunda hasta conseguir que los restos de su hijo descansaran en paz en Tolosa. Pero pasados 23 años, esos restos fueron exhumados sin permiso. Por dignidad y respeto hacia nuestros mayores y para reparar acciones no acordes al espíritu de conciliación, verdad y reparación, hemos decidido presentar la petición y realizar las gestiones necesarias con el fin de conseguir que los restos de Lucas Ugarte Plaza vuelvan a reposar en Tolosa, de donde nunca debieron de salir. Puesto que era vecino de Tolosa y de su cementerio municipal, se llevaron los restos. En nuestra opinión, es de correcto proceder que el ayuntamiento tome parte avalando y apoyando las actuaciones y cuestiones que surjan en el desarrollo del proceso, así como aclarar las circunstancias de los hechos acaecidos, depurando posibles responsabilidades de lo ocurrido. En este sentido, es intención nuestra enviar la petición de restitución a Tolosa de los restos de Lucas Ugarte a la Dirección General de Patrimonio Nacional, así como al Ministerio de Justicia del Gobierno de España, acompañada de la documentación exigida de la cual ya disponemos, junto con la posible y esperada decisión de apoyo del Ayuntamiento de Tolosa. Esperamos contar con la adhesión y apoyo del Ayuntamiento de Tolosa y solicitamos su participación en las cuestiones que surjan una vez realizada la petición al Ministerio de Justicia, así como a la Dirección General de Patrimonio Nacional dependiente del Ministerio de Presidencia. Los hermanos y hermanas de Lucas Ugarte Plaza han fallecido durante estos años, por lo que somos los y las sobrinas y los y las sobrinas nietas que a continuación nos presentamos las que realizamos la petición para que sus restos vuelvan a casa. Guzti honegatik, Tolosako udalak honako akordioa hartzen du. Akordioa, lehena. Laguntza ematea Lucas Ugarte Plazaren familiari Espainiako gobernuari egin dion eskaera dela eta udal hilerrira ekar ditzaten Lucas Ugarte Plazaren gorpuzkiak, zeinak erorien haranera eraman baitzituen erregimen frankistak 1972ko uztailaren 5ean, familiak jakin gabe eta hartarako baimena eman gabe. Bigarrena. Erabaki hau bidaltzea Justizia Ministro Dolores Delgado García Andreari eta Memoria Historikoko zuzendari orokor Fernando Martínez Lópezi jakitun izan daitezen eta dagozkion ondorioetarako. Hirugarrena, baimena ematea Tolosako alkateari osoko bilkuraren akordio hau betetzeko beharrezkoak diren agiriak sina ditzan. Bai, bueno, bere duintasuna, familiengan errespetua, erreparazioa, hori guztia lortu nahi dugu. Inongo baimenik gabe bere gorpuzkinak Eroriaren haranera eraman zituzten eta orain lortuko dugu Tolosako hilerrira berriz ere bueltatzea. Mila esker. Bueno, sarri memoriaz hitz egiten dugu baita giza eskubideaz ere. Badirudi egun demokrazia batetan bizi garela eta zentzu horretan pertsona guztien eskubideak bermatuak daudela, baina ez da horrela. Espainiako estatuan ez zen demokratizazio prozesu erreal bat eman, eta ez zen eman frankismo garaian agintzen zuten berdinek sistema parlamentario baten bidez agintzen jarraitu zutelako. Horren erakusle dugu Erorien harana, horren erakusle baita milaka plaza eta kalen izendegiak. Horren erakusle baita ere Audientzia Nazionala eta errege familia osoa. Gaurkoan, tolosarra zen Lukas Ugarteren sendiari esker etorri da gaia mahai gainera. Gaurkoan, familia baten memoria berreskuratu eta justiziaren bidean Tolosako udalak bere babesa eskainiko dio. Lukas zerbitzu militarra egiten ari zela bando frankistak alistatu arazi zuen eta sinesten ez zuen balore batzuk babestu behar izan zituen eta bidean hil zen. Hori gutxi ez eta bere gorpua bere sorterritik Erorien haranera eramana izan zen 1972an. Izugarria, bizitzen utzi ez, heriotzara eraman eta gainera gorpua lapurtu. Gaur hemendik familiari babesa eskaintzen diogu, gaur hemendik justizia eskaintzen dugu eta ez Lukasentzako bakarrik. EH Bilduren ustez hemen bide berri bat irekitzen da eta gure ustez Erorien haranean dauden tolosar guztiak berriz ere beraien sorterrian egon daitezen lanari ekin behar diogu, familiei bide hori egiten lagundu behar diegu. Eta horretarako Eusko Jaurlaritzari memoria historikoaren inguruko legea egin dezala eskatzen diogu, familiek kasu honetan Lukasenak harturiko lan guzti hau arintzeko. Esandakoa, gure ustez asko dago egiteko, benetako demokratizazio bat emateko. Bidean gure arbasoen, gure aurrekoen memoria, justizia eta erreparazioa gauzatzeko konpromisoa erakusten dugu. Bai, hainbat tolosarrek pairatu zituzten gerra zibilaren ondorioak. Zoritxarrez, tolosar ugarik, behartuta, gerrara joan behar izan zuten eta hili gertatu ziren. Eta familia honen kasuan, Lukas Ugarteren kasu honetan, hor ez zen amaitu, bere nahigabea, gorpuak ere ez zuen bakerik izan eta hilda ere trasladatua izan zen, ez? Mozio honekin duintasuna eskatzera goaz, familiari bere, babesa eta laguntza eskaintzera. Lehen aipatu dan bezala, badaude horrelako egoeratan, tolosar gehiago, beraz konpromisoa ere hartzen dugu zerrenda horri, erreparatu eta, oraindik Tolosan dauden senitarteko horiekin harremanetan saiatzeko, familia honekin bezala beste familiekin ere bide berdina egiteko. Bozkatuko dugu eta lehen bezala gero familiakoak hemen dauden, ez zaituztet agurtu, ongi etorriak emango dizuet hitza bozkatu ondoren. Bozketa. Aldeko botuak aho batez onartu da. Arratsalde on denoi, barkatu, emozioa pixkat ere, eta katarroa bateratu dira momentu honetan. Zerbait idatzia ekarri dugu, zuei, gure iritzia emateko, eta batez ere, familia osoari, hemen, lau bakarrik gaude, baina atzetik dauzkagu zerrendan jarrita 14, gehi beste horren beste arrapaladan etorri zaizkigula, gu ere bai, baina idatzita dagoena esango dizuet. Eskerrik asko izango zuten pazientziengatik. Ah, bai, bale. Badegu familiako argazki oso eder bat, orain hemen ez, erakutsi ezin duguna, baina hor azaltzen dire, Ugarte Plaza familia osoa 1932. Urte inguruan. Lehenagotik beste bi seme alabak hilda ziren, oso txikia zirela. Eta hemen ja, 2015etik aurrera, hemen bizitzen jarri zienian, 11 seme alabak hemen bizi izan ziren. Orduan esan nahi dugu, Lukas ez zala individuo bat izan eta orain gatozela individuo baten zeak eskatzea, baizik eta individuo bat famili batean kokatuta zegoela eta oso herrian sartuta zegoen familia bat. Noski 11 seme alaba izanik eta denak langileak, are gehiago aitona Mikeletea zan, baina amona Duzinage punto fabrikan zan enkargatua eta maistra, eta 24 jostunei eman zien titulazioa, beste gauzaz aparte. Eta orduan gainontzeko seme alaba guztiak lana egiten zuten, hemen Tolosan. Eta orduan, anaia arreba guztien artean hasi zan Lukas ere. Eta Lukasek ere lan egin zuen, este mekaniko ajustadore bezala, suposatzen dugu, hori ez daukagu oso garbi, baina papelerarako makinaria konpontzen ari ziela. Bueno, orain ja hori sartuta idatziari lotuko natzaio. Baina. Eta intro hau eta gero, Lasai. Ez da oso luzea, baina nahi du irakurri bukerako atala, erderaz irakurriko dula, elkartu gen senide guztiek, ulertzeko, eta aurkeztu egun idatzia ere horregatik zegoen gazteleraz. Bai, hala da. Gu gea de la generación perdida para el euskera. Batzuk errekuperatu dugu, baina beste batzuk ez. Baina bidean daude oraindik. Bai. Bueno, ba noa eta guk. Bueno, hemen gaude Juan Ramon Insausti Ugarte, Nerea Ugarte Ibarrolaburu, Ekiñe Atorra Sagasti Ugarte eta ni Carmele Ugarte. Berriro joan zait. Ya. En la foto de la familia tomada hacia 1932 están serios. Era así como se hacía entonces. Pero el humor ha sido una constante vital en toda la familia. Les ayudó a asimilar todo lo que les sobrevino y supieron transmitírnoslo. Están ahí y también están ahí y también están aquí, en la foto, y a este lado de la foto. Pues aunque ya todos quedaron al otro lado de la fotografía, los que les estamos mirando, los recordamos, los sentimos y les hacemos un regalo. Una pequeña reparación <clears throat> al hacer público en los libros de historia, en las redes sociales, <clears throat> estoy emocionando, entre la gente de bien que quiere información veraz, la realidad constatada y difícilmente transmitida de lo que sufrieron nuestras familias en el contexto monstruoso de la guerra <clears throat> y posguerra del 36, y todo lo que conllevó durante décadas. Este regalo es también para nosotros. Al hacer memoria histórica, nos acercamos a los hechos, a las personas, a sus sentimientos, sensaciones y pensamientos que no han tenido un cauce de transmisión normalizado por muchas causas y por una que las engloba a todas, represión y miedo. Miedo a hablar públicamente de ello, pues la represión era tan grande que por afirmar creencias, deseos, opiniones divergentes de las del régimen, podrían ser nuevamente represaliados. Miedo personal al propio sufrimiento que supone revivir las situaciones dolorosas. Miedo a alentar los deseos de la siguiente generación para cambiar el estado de la sociedad y, por consiguiente, miedo al fracaso y, sobre todo, miedo a que la represión y sufrimiento se cebasen nuevamente en sus vástagos. Además de un intento de proteger nuestra inocencia, por no destruir en nosotros la esperanza en el ser humano, capaz de tantas crueldades y miserias en las guerras. Y sobre todo, <clears throat> no destruir la creencia en la validez de los valores inculcados <clears throat> por ellos. La cárcel es para los delincuentes, los gobiernos son elegidos en las urnas. Hay diferentes sensibilidades, hay diferentes nacionalidades. La cooperación es necesaria para bien gobernar, gobiernos que respetan a la sociedad y trabajan para el bienestar social en democracia. Al mismo tiempo que nos dan pistas para analizar, todos estos eran los ideales que nosotros nos querían transmitir y que yo creo que nos han transmitido. Al mismo tiempo que nos dan pistas para analizar los hechos y las situaciones de un modo holístico, desde la distancia en el tiempo, demasiada distancia en el silencio y la neblina que se nos ha impuesto durante tantos años. Escuchando, contando, leyendo, nos acercamos a la historia, analizando la guerra desde este microcosmos que son las familias. Acercarnos a la historia de la guerra desde nuestra propia familia nos lleva a leer, a informarnos sobre ello, a querer dejar constancia de todo esto y aportar nuestro grano de arena. Y sobre todo nos lleva al conocimiento de lo que pasó en realidad para pedir la reparación de hechos que nunca debieron de ocurrir, como reivindicamos hoy con la petición de recuperación de los restos de Lucas en el Ayuntamiento de Tolosa ante la Corporación Municipal. Al hacer este modesto trabajo y ponerlo a disposición de mi familia de este lado de la foto, para información o recordatorio de quien así lo quiera, constato que estoy haciendo una pequeña reparación para los de allí de la foto y para los de aquí. Siento que se lo debíamos y que nos lo debíamos. Eskerrik asko. Bueno, mila esker, zure hitzagatik, ederrak izan dira. Emozionatu zea, baina emozionatu arazi gaituzu baita ere. Jarraituko dugu hizketan, bai, gaiari jarraipena egiten. Bai. Bueno, aldeko botuak. Bozkatu dugu, bueno, pues, pentsa zazu que ja galdu naizela ja baita ere, osea que barkatu, bai, neri ere joan zait burua baita ere, beste gogorapen batzuetara baita ere, bai. Bueno, 9. puntua. Frankismoaren aurkako mobilizazioetan bere garaian parte hartu izanagatik, Tolosaldean torturatuak izan ziren herritarren aldeko elkartasuna adierazteko. Irakurriko dut mozioa, urtarrilaren 16an Tolosaldeko biktima torturatuen deklarazioen aurkezpena izan da Tolosako epaitegian. Elixabete Nosellas, Jokin Sarasola, Martin Jose Zabala, Juan Goñi, Jose Beristain eta Juan Arangoa, azken hau bere arreba Amparok egun hilik sufritutako torturen lekuko izan dira justizia espainiarraren esku utziko dituztenak Jesus Muñecas Aguilar kapitainak beste guardia zibilekin batera garai haietan frankismoaren aurkako mobilizazioetan Tolosan, Donostian eta Zarautzen ari ziren milaka gazteei izu zitala sartzeko asmoekin egin zituzten ekimen kriminalen salaketak. Halaber, deklarazio egunean Tolosako epaitegiaren aurrean eguerdiko 11etatik aurrera udal honetako ordezkaritza duten alderdi guztien gure elkartasuna modu baketsuan adierazteko aukera izan genuen. Ebazpena, lehenengoa, Tolosako udalak biktima hauei eta beraien sendi guztiei bere elkartasuna adierazten diete egia guztia ager eta justizia osoa egin dadin 40 urteko diktadurapean frankistek gizateriaren aurka egindako krimenagatik memoria osoa nahi badugu berreskuratu bakea eta elkarbizitza behar bezala bideratzeko. Bigarrena, halaber, kontutan izanik Gipuzkoako beste hainbat herritan gertatu zirela horrelako ekimen kriminalak, beste edozein epaitegitan biktima gehiagok aurkeztu ditzaketen salaketekin edo kereilekin ere, gure elkartasun irmoa adierazten diegu une honetatik, baita izan daitezkeen elkarretaratze eta adierazpen publiko baketsuekin ere. Helburuekin eginak izango baitira frankismoarekiko egia guztia eta justizia osoa aldarrikatzea. Bai, gure elkartasun osoa adierazi nahi dugu diktadura frankistak egindako gizateriaren aurkako krimenagatik egia, justizia eta erreparazioa lortu arte. Bai, arratsalde on berriro. Bueno, puntu hau aurrekoakin nahiko lotuta dau, eta aber honek balio digun ditxosozko errelatoa eta hoi amankomunen jartze deun eta gauza hauek gertatu ziela esateko, ez? Aurreko puntuan adierazi dugun moduan, Espainiako demokratizazioa ez zen inoiz benetakoa izan. Kromo aldaketa xume bat izan zen, dena berdin gelditu zedin, ezer aldatu gabe. Horren isla oraindik horrenbeste krimen, horrenbeste bortxa egin zituzten torturatzaile guzti horiek lasai asko daudela jakitea. Hauetako asko gainera kondekoratuak izan dira, hauetako asko ohorez jasoak dira oraindik egun. Argi dugu duela zenbait urte Argentinako kereilari babesa eman genion moduan, gaurkoan ere ibilbide berri honi gure babesa emango diogula. Ez dugulako onartuko inoiz torturatzaile hauen impunitatea mantentzea esanez preskribituta daudela. 1977ko amnistia legea ere aipatu izan dute maiz kasuak artxibatzeko. Tortura betidanik estatuak izua sortu eta autosalaketak lortzeko bidea izan da. Mina ematen digu oraindik orain, hau eman ez dela edota iraganeko gaia dela adierazten duten zenbait eragile politikoen azalpenak. Tortura herri honetako belaunaldi gehienek ezagutu dute. Muñecasen eskutik, Meliton, edota oraindik egun uniformea egunero jartzen duten funtzionarioen bidez, jasandakoak izan. Tortura kolore guztietako uniformadunek burutu dute gainera, izan urdin, berde zein gorri. Horregatik, sarri adierazi moduan EH Bilduk torturatua izan den horrengatik gertu egongo gara eta nola ez baita gaurkoan mozio hau babesten ere. Bai, bueno, ba, esan dena guzti horretaz gain, aipatu baita ere Gipuzkoako Foru Aldundiak iragarri duela akusazio gisa aurkeztuko dela Argentinako jurisdikzioan abiarazitako prozedura horretan, diktadura frankistak burututako gizateriaren aurkako krimenagatik zigor erantzukizunak eta beste edozein eratako erantzukizunak argitzeko. Guk mozio honekin justizia izan ez duten herriko zein eskualdeko herritarrei babesa eman nahi genioke. Bozketara pasako gea, Begoña. Bai. Aldeko botuak? Aho batez onartu da. 10. puntua, galderak eta eskaerak. Bueno, ez da zer egu, ez da eskaera bat ere. Gogoeta bat baizik, Venezuelan egun daukagun egoera dela kausa, ez da? Bueno, gu herriak Euskal Herria Venezuelarekin aspaldi izan ditu harremanak, ez bakarrik Bolivar askatzailea euskal jatorrikoa zelako, gerra zibilen ondoren jundako milaka, ihesean jundako milaka euskaldunak hor dauzkagu, gero ere jundakoak, edo 20. hamarkadako krisi larri hartan ere hara lan bila jundako ehunka edo milaka euskaldunak egon ziren, ez? Kezkatzen gaitu, nolabait nazioarteko harremanetan, ohiaren legea nagusitzen ari den garai honetan, Monroe doktrina berpizten ari den garai honetan, herritarren gainetik kanpo eragile batzuk ultimatum eta mehatxuen bidez herri baten etorkizuna mugatu nahi izana. Garbi dago Venezuelan legitimitate borroka badagoela, bi legitimitate arteko borroka, biak demokratikoki aukeratutako legitimitateak bide batez, eta bi legitimitate horien arteko gatazka elkarrizketaren bidez bakarrik lor daitekeela uste dugu. Bestela horren sufrimendua eta horren ondorioak herritarrek jasango dute, eta ondorioak ez dira ez onak eta ez da positiboak izango, beraz dei egiten diegu bi partei eta kanpoan dauzkaten nazioarteko apoio horiei utz dezatela oihalaren legea nazioarteko harremanetan, lurpera dezatela betirako Monroe doktrina eta bideak egin dezatela, Venezuelan dauden bi legitimitate horien arteko gatazka konpontzen bidea jartzen eta eztabaida zintzoa bultzatzen. Gabon, ni erderaz hitz egingo dut. Hace ya 7 meses que hicimos aquí nuestra última intervención y venimos Otras cosas, a comentar, hacer un resumen de cuál es la situación sanitaria en Tolosaldea, cuál ha sido la situación sanitaria en Tolosaldea y cuál es la situación sanitaria en Tolosaldea en el momento actual. Desde nuestro punto de vista, siempre ponemos nuestro punto de vista y el punto de vista de una cuanta parte de la población, la situación es lamentable, sigue siendo lamentable. Como dijimos en el último pleno, el tema del convenio con la Clínica La Asunción se está convirtiendo en una novela negra con series distintas, o sea, con sesiones distintas. Entonces, el anterior capítulo, el de los traumatólogos, había solo un traumatólogo y medio en vez de haber 6 traumatólogos y medio. El tema ha mejorado, no está y no tiene la misma gravedad, pero todavía solo hay 4 traumatólogos y medio de los 6 traumatólogos y medio. El siguiente capítulo es, ahora ha sido, son los anestesistas, los médicos rehabilitadores. En los médicos rehabilitadores, de haber 3 rehabilitadores, ahora resulta que hay solo uno y probablemente, según información, eso se va a quedar en nada. O sea, no vamos a tener rehabilitadores. Nos hemos quedado sin hematólogo. Los otorrinos, se han marchado algunos de los otorrinos y está funcionando la cosa en precario. Oftalmólogo se va a jubilar uno, el urólogo está a punto de jubilarse. O sea, la situación es absolutamente deficiente desde nuestro punto de vista, ¿eh? Esta es la historia de nunca acabar, ¿eh? La serie negra de nunca acabar. Va a tener capítulos uno detrás de otro porque esta clínica tiene, como dijimos la vez pasada, un talón de Aquiles, que es que necesita quiere tener especialistas, de los cuales hay pocos, pero encima quiere especialistas baratos y especialistas que se sometan a las condiciones que no les... Esto nunca se va a acabar y esto va a ser el problema habitual con esta clínica. Eso era la parte de la situación de cómo está. Y otra parte de la información es, nosotros desde hace ya tiempo, desde hace pues prácticamente igual 20 meses, venimos solicitando, bueno, nosotros estamos dando una información que resulta que por parte de la alcaldía se nos está comentando que vosotros recibís otra información por parte de la dirección de la OSI y demás. La primera discrepancia que tuvimos fue el tema de qué estaba ocurriendo con el convenio anterior y la diferencia entre el convenio anterior y el convenio actual de número de actividades que se hacían, lo que se pagaba cada actividad. En aquel momento se nos dijo que desde luego que era una cosa que no estaba nada clara, que había una irregularidad, se nos iba a dar la solución, pero no se nos dio. En el anterior pleno que estuvimos también había una discrepancia entre la información que vosotros manejabais y la información que manejamos nosotros, con el tema de que decíamos nosotros nuestra lógica y la lógica del sentido común de todo el mundo. ¿Cómo resulta que con un traumatólogo y medio pueden estar informando desde la OSI de Tolosaldea que tenemos una de las mejores OSIs de toda la comarca? No cuajaba y nosotros queríamos eso de alguna forma contraponerlo con esto, pero desde la OSI Tolosaldea se decidió que esa información no se iba a contraponer, que no se iba a oír a otra parte y la cosa se quedó ahí. En la última reunión que se hizo, la reunión abierta que se hizo para hablar del tema de la atención sanitaria, hubo un momento que por parte de partidos políticos, sindicatos y demás, se propuso la realización de una mesa para realmente ver a ver cuál era la información verdadera, para que una mesa en la que todo el mundo que tuviese información pudiese contraponerlo y que de alguna forma pudiésemos sacar unas conclusiones o una información clara que poder, de una forma unitaria, desde este ayuntamiento y el resto de ayuntamientos, poderlo presentar en la CUA. Desde el primer momento, PNV declinó su participación en la mesa de trabajo y el PSOE inicialmente lo aceptó y después también lo declinó. El resto de partidos políticos, sindicatos, movimientos sociales y demás, hemos seguido trabajando el tema y nos hemos encontrado con otra nueva información que entre otras cosas, hemos venido a invitaros para que el día 9 de febrero vamos a hacer una asamblea en la que vamos a exponer esa información que tenemos. La información que tenemos es que a Tolosaldea, en los últimos 35 años le ha llegado bastante menos dinero de lo que ha llegado al resto de comarcas en los últimos 35 años, a una media del resto de comarcas. Nosotros lo establecemos más o menos un cómputo de un mínimo de 120 millones de euros de menos ha llegado aquí. Inicialmente, entre otras cosas, es porque nosotros no tenemos un hospital comarcal público de gestión pública que tienen el resto de comarcas. El segundo es que no se ha gastado en nada en rehabilitar un hospital público que no había. Con el personal ha habido unas deficiencias importantes. Pero la información nueva que tenemos es que hemos comparado en los presupuestos de la Comunidad Autónoma Vasca, en los presupuestos en la relación con sanidad, y resulta que Tolosaldea recibe un mínimo de 10 millones de euros menos al año que la media del resto de comarcas. Eso supone que en los 7 años que lleva de vigencia este convenio hemos recibido 70 millones de euros menos, fijo, más lo que vale un hospital, más lo que vale un mantenimiento del hospital, más lo que vale un personal del hospital. O sea, lo de los 120 millones de euros menos, está claro que es, que lo podéis, si queréis, podéis venir, bueno, no es que si queréis, os invitamos para contrarrestar la información a la asamblea que vamos a presentar el día que viene. El tema es, y eso es lo importante, es que cuando contraponéis vuestra información, vuestra fuente de información, que decís, nosotros tenemos otra fuente de información que es el gobierno vasco, en el que nos dicen que la información que vosotros estáis dando de la calidad de atención que se está dando no es así. Pero es que resulta que ahora nos encontramos que esa fuente de información es juez, y es parte, está interesada en mantener esa distinta calidad de atención, esa distinta situación entre nuestra comarca y el resto. No es muy fiable esa fuente de información. Y el día que viene lo podéis montar. El día pasado también nos comentabais que el tema sanitario no correspondía al Ayuntamiento de Tolosa. No corresponderá el tema sanitario de decidir la política sanitaria, pero al Ayuntamiento de Tolosa le corresponde defender que la calidad de atención que reciben los ciudadanos de Tolosa sea absolutamente igual que la que reciben el resto de ciudadanos del resto de comunidades. Y eso es lo que estamos reclamando nosotros, Y con 120 millones de euros en los últimos 35 años, sin ninguna duda, en esta comarca la atención sanitaria, sin ninguna duda, es peor que el resto, que la de esto, como en cada una de las casas, de nuestras casas, si recibimos todo ese dinero de menos, la calidad de vida que hagamos será bastante menor. Bueno, el tema es que venimos a invitaros a la próxima asamblea que vamos a hacer el próximo día. Podéis aportar la información que queráis y la información está en los presupuestos de la Comunidad Autónoma Vasca del año 17, que son muy similares a los 16 y muy similares a los anteriores. Eso, quedáis invitados. ¿De acuerdo? Buenos días, buenas noches. Eskerrik asko entzuteagatik. Bai, eskerrik asko zuri, Javi, bakarrik puntualizazio bat. Eta esan ofizialak dian datuak ez ditutela zertan zalantzan jarri behar, eskumena daukanak ematen ditula datuak eta inkluso egin genduela zuen datu horiek kontrastatzeko Tolosaldeko OSI arduradunarekin alkatetzan bilera bat. Eta desadostasuna zuen artean bilera hortan ere ez zen hain garbi gelditzen eta datuak objektiboak dira, numeruak hotzak dira. Beste zerbait, beste norbaitek? A ver, no, quería presentar aquí a un señor Que es un paciente de la Asunción. Está aquí a mi izquierda, Luciano Goñi. Este señor tiene artrosis degenerativa. En la clínica de la Asunción, a primeros de enero, en el ambulatorio, pero luego sí. Bien. Entonces, le han dado 6 meses para que suba a la clínica de la Asunción. No saben seguro. Bueno, tampoco saben seguro. Le han dicho que si quiere, en un mes le podían dar en Andoain. Este señor se ha ido a Andoain, tiene problemas de movilidad. Este señor ha ido hoy, esta mañana, a Andoain y le han dicho: el paciente no sabe por qué le mandan a estas consultas. Este señor le andan como una pelota de ping-pong. ¿Qué es reumatología? Entonces, creo que la culpa no es mía, ¿no? Será de la inspección, que me dicen que puedo ir al ambulatorio y les dije que tengo artrosis degenerativa. Yo no sabía que era artrosis, o sea, reuma. Y luego no me digáis a mí que esto está bien, la seguridad social, porque no. Y la Asunción peor. Que yo tenga que ir a las 7 de la mañana, ¿eh? Y a las 8:30 a coger el autobús y me trate como no me ha mirado ni a la cara. Y luego me ha levantado los brazos así y me dice, oye, luego hace así. ¿Eh? Se pone a poner así unas notitas, lo que habéis visto ahí. No creo que es lógico, ¿eh? Que se haga eso con nadie. No, pero este es un caso, pero hay un montón de casos. Es que hay un montón de casos. Y os voy a explicar uno de ellos. Al que le ha pasado no ha querido venir a dar la cara aquí, porque tienen miedo, es que tiene miedo la gente. Yo no sé de qué tienen miedo, porque más miedo tengo yo subir a la Asunción y que le hagan lo que ha pasado en urgencias a una señora. Se cayó. Subió a urgencias a la Asunción, no sé qué médico le vio. ¿Qué le pasa a usted? Pues se me ha caído, tengo el brazo, el codo. Le vendan, le hacen un vendaje y le dicen, bueno, vaya usted a casa que ya le avisaremos. Un día, 2 días, al segundo día tenía unos dolores terribles, le dijo que tomaría unos calmantes, ni con calmantes ni con nada, claro. Resulta que, vale, sube, le mandan a casa, pero no le llamaron. El marido, cabreadísimo, cogió y se la llevó a Donosti, al hospital Donosti de San Sebastián. Entran y le dicen, ¿qué tiene usted? Pues mire, me he caído, tengo aquí vendado. Pero, ¿cómo? ¿Y qué es lo que tiene usted? Pues nada, me he caído y aquí es lo que me han hecho. ¿Y ya le han sacado usted placa? Ni placa ni nada. Espere un momento ahí, que viene el médico, viene el traumatólogo, que es lo que tenían que haber hecho en la Asunción, porque en urgencias no hay ni un traumatólogo, ni como ha dicho Javi, ni hay un traumatólogo, ni hay un cardiólogo, ni hay Cristo que lo fundó. Ahí no hay nada. Y como estos casos hay un montón, pero tienen miedo de dar la cara. La gente tiene miedo de dar la cara. Yo no sé qué miedo tienen. Porque que subas arriba y que te vean el brazo, pues un día nos pueden vendar la cabeza. En vez del brazo, la cabeza. Y así sucesivamente. Bai, besterik... Bai, no, solo deciros que, claro, en el pleno no podemos comentar los casos personales uno a uno cada uno. Si queréis podemos quedar luego, no tengo ningún problema, pero vamos a terminar el pleno porque se va a alargar demasiado. Si alguien quiere decir cualquier otra pregunta, cualquier otro comentario, no hay ningún problema, pero no se pueden comentar casos personales uno a uno porque no acabaríamos nunca, ¿no? No, pero es que esto clama al cielo, esto es una Sí, sí. Esto es la hostia, padre. ¿Qué pasa? Esto es la de pera, madre. Bueno, un poquito. Un poquito por alusión. Luciano, sí. Sí, Luciano, sí. Escúchame, Luciano. Ya. Luciano, si te parece, me dejas tu número de teléfono, quedamos un día y hablamos de tu caso, si quieres, en concreto, ¿eh? Si te parece, ¿eh? Vale. Por eso, no te preocupes. Vale. Bueno. Bueno. Arratsalde on, bueno, voy a ser un poquito breve por alusión, ¿eh? La clínica ni somos tan malos ni somos tan buenos como proclaman. Hace muy poco, no, voy a hablar simplemente 10 minutitos, o 5, más breves, 5 minutitos a poder ser. En una reciente presentación que va a producirse mañana también en el Topic de la Fundación Asunción, me comentaba el director médico que en el 2018 la Clínica de la Asunción había conseguido dentro de la OSI, pues uno de los, como la mejor entidad dentro de la OSI. Yo le comenté que tampoco se lo creyera, ¿eh? Soy trabajadora. El problema de la sanidad no es solo de Tolosa en sí, ni de la clínica, es una deficiencia generalizada y más acentuada en Tolosa, porque en ningún momento se han preocupado de conseguir una fidelidad de trabajadores y de trabajadores con usuarios o usuarios con trabajadores. Aquí hemos prestado personalmente, casi todos los trabajadores estamos bastante el callo porque se trabaje lo más profesionalmente posible, pero se hace y se sigue haciendo en unas condiciones precarias. Tienen razón en unas cosas, y sí es verdad que se veía venir la falta de profesionales y se ve venir, y aquí se acentúa porque siempre ha sido de una manera muy, muy sangrante el cómo se mantiene la sanidad y sobre todo la clínica, cómo se ha dado cobertura a una comarca a través de un hospital que nunca ha sido hospital comarcal, que los trabajadores facultativos tienen que asumir o que eres un mercenario y trabajar exclusivamente por dinero y ver aumentar, yo he visto aumentar las consultas de 20, 25 pacientes a 35. Parece que no es nada, pero sí lo es, y no repercute en la mejora. Nos venden que es un mejor trato al usuario. Bueno, pues que no nos engañen, no se trata mejor al usuario, ¿eh? Podemos poner más corazón, pero no el mejor trato. Es verdad que existe una deficiencia en otorrinos y, de hecho, en fines de semana no existen otorrinos. Es verdad que se están yendo los oftalmólogos. Es verdad que una hematóloga aguantó 12 años lo impredecible y la siguiente que le sustituyó, menos unos 3 meses, un poquito más, pero no ha llegado al año, ¿eh? Y los problemas de hematología que se trasladan a la resi, eso que siempre nos dicen, bueno, oyes, pueden cerrar la clínica en cualquier momento y Donosti nos da cobertura. Mentira, porque en una simple crisis de epidemia no da cobertura. Hospital Donosti está abarrotado. Te pueden ver de manera puntual, pero luego te ven y te vuelven a remitir a la clínica. Oftalmología de capa caída, otorrino de capa caída, y la hematóloga, allí resuelven los problemas, siempre dicen, tenéis que tener hematólogos, y ellos dicen, sí, dentro de nada, 15 días, el día 15 de enero, bueno, estamos a 29, ¿eh? No hay hematólogos, y ya te digo yo que no lo hay. Y como eso, un montón de cosas, ¿eh? Nos pueden vestir la cara muy bien, pero seguimos teniendo un problema de base, y es que el mercadeo no sirve para la mejor sanidad. Por favor, intentad defender un hospital público, que nosotros también estamos peleando por ser un hospital público. Puede que se consiga o no. Otra puntuación, El Hospital Donosti ha asumido, de alguna manera, el oncológico. No se ha publificado el oncológico, ni se ha conseguido que los pacientes los asuma Osakidetza en su totalidad. Preguntad a los médicos que tienen que hacer ahora las guardias y que le dicen pasa consulta en un lado y en otro, cuando tengan las guardias de 24 horas, ¿cómo van a hacer para estar del oncológico al Hospital Donosti? Que es que se están haciendo muchas cosas, pero la cabeza, desde luego, no lo llevan los... La cabeza igual no la tienen los que están gestionando. Seguimos teniendo una sanidad un poco berezi, pero aparte de lo de Donosti, yo sigo diciendo, me voy a pelear por mi comarca en la que trabajo. Creo que seguís teniendo que tener las armas preparadas y el defender la sanidad pública. Nada más. Gracias. Con este panorama, a ver dónde vamos. Y ella no tiene la culpa, porque son grandes profesionales. Bale, bueno, besteik ez baldin bada, amaituta emango dugu plenoa. Nik aipamen txiki bat, bai. Silvana. Ez, nik aipamen txiki bat bakarrik, ez. Jo, nik uste komarka hontako egoera oso sangrantea dela aspalditik, ez. Eta nik entzuten den bakoitzean udaletxe honi esaten, eske ez daukagu, ez, eske ez da gure gaia, eske hau lakuatik eramaten da, eske ez daukagu konpetentziarik. Jo, ba, Cristian, hau zuretza da, bereziki. Eibarren bi ospital, bi. Mendaron bat eta orain Eibarren beste bi. Ez dakit, igual behar dugu Soeko alkate bat, ez? Eibarkoak bi ospitale eta guk bat eta daukagun bezala, ez? Eske nik uste dut, seriotasun politiko pixka bat behar dela, gai honi ja behingoz heltzeko, ez? Noiz arte egongo gera horrela, ez? SOEk badauka kapazitatea Eibarren eta Tolosan ez? Ez? Zer pasatzen ari da? Bai, nik pixka bat beti komentatzen dugu, baina azpimarratzeagatik udal honek beti osasun arreta zerbitzua, gutxienez beste eskualdean, herritarren parekoa izatea bermatua izan dadila horren gainean egon gehala etengabe, inoiz baino bilera gehiago egon dirala jaurlaritzan, Hospital Asuntzioneko kontuarekin, egia esan, legealdi hontan baita egoera bereziak pasa direlako, langileen egoeragatik eta grebagatik eta hitzarmenarako akordioik ez zalako iristen, OSIko arduradunekin etengabean egin direla bilerak, ez, beste legealdietan ez bezala, topako mugimenduak eskatu bakoitzeko bilerak egin direla, inkluso bilera iriki bat egin zala egoeraren berri emateko eta zeuden iritzi guztiak plazaratzeko askatasun osoz, eta bide horretan jarraituko degula, eta iruditzen zait Silvana, osasunan kontula ez dala merkadeo bat. Ez Eibar, ez alderdi sozialistak, ez da plangintza bat, serioa, nik uste dut jaurlaritzak, egiten ari dena, eta egia da, Tolosaldean baldin badago gabezi bat, bete egin beharko dela, eta hori da guk han eskatzen duguna? Eta mila esker danai etortzeatik eta hurrengo bat arte. Tarte hau Tolosako Udalak babestu du.